Epa, Tolosaldea institutuan gaude, instalazio termiko eta fluido dunen goi mailako mantentze zikloa egiten ari gara, eta kobrezko odiba nola soldatzen den azaltzen saiatuko gara. Soldatzea, instalazio batetako zatiak lotzea da, hauen artean jarraitasun bat lortzeko. Horretarako, urtutako material bat sartuko dugu bi elementuren artean. Soldadura batetan, bi elementu parte hartzen dute. Alde batetik, lotu beharreko piezen oinarrizko materiala dago. Eta bestaldetik, piezen artean urtuz tartekatzen den erantsitako materiala. Gure kasuan, oinarrizko materiala kobrea izango da, eta erantsitako materiala eztainua. Soldadura aterogena mota bi daude, bata biguina eta besta gogorra. Soldadura biguina erantsitako materiala 450 gradu baino gutxiagotan urtzen denekoa da. Soldadura bigun bat burutzeko kapilaritatea deitzen den fenomenoa erabiltzen da. Berokuntza eta iturgintza instalazioetan kobrezko odiak bata bestarekin edo kobrezko, brontzezko edo letoizko beste osagarri batzuei lotzeko erabiltzen da. Fenomeno hau likido bat odi estu batekin kontaktuan jartzen denean sortzen da. Likido hau odi honen barrutik igotzen da, kanpoan dagoen maila altuagoan geldituz. Kapilaritatea ez da bakarrik odietan gertatzen. Baita biz azalaren artean tarte minimo bat dagoenean. Adibidez, azurgeko koskor bat hartu eta muturretako bat uretan murgiltuz gero, ura honen zehar igoko da zure koskor osoa guztiz busti arte. Soldadura bigun bat burutzeko beharrezkoa da, soldadura ekipoa, dekapantea, pizgailua, lana metalikoa, odi ebakitzailea, eskariadorea, eta odia eta osagarria. Eta ezin ahaztu eztainua. Lehenengo, odia moztuko dugu odi ebakitzailearekin. Gero eskaria horrea pasatuko dugu mozterakoan, atera diren bizarkinak kentzeko. Ondoren, soldatu beharreko gunean lana metalikoarekin garbituko dugu. Gero, dekapantea odiaren muturrean zehar zabalduko dugu. Gero, odia osagarrian sartu eta odia biratuko dugu dekapantea tartean zabaltzeko. Gero, soldadura sopetea piztuko dugu eta garra regulatuko dugu urdinxke izan arte. Garra regulatutakoan gora berako mugimendu bat emango diogu tuboa berotzeko. Gero, behin dekapantea irakiten hasten denean, eztainua sartuko diogu. Eta azkenik, eztainu sobera kenduko dizkiogu. Laburbilduz hauek dira emandako pausoak. Soldaketa biguina, oinarriak eta kapilaritatea, soldadura biguinen pausoz pausoko azalpena eta burutzea, eta laburpena.